Eguerdion, txoriene, zigoriturrita. Ez dakitu ze pasagaten atzo. Ona etorri nintzen, eta batian ardixak, itzalitxa, ja, baina nintzen ohartu. Eta nik, ostiralien hemen esan dauen, bueno, astelenien gauz. Ino bezek eso estan ese bezesan, eta ona etorri nintzen. Bueno, gauzea da, atzo oporrak izan zela, jaieguna, bueltan, kafe hartu da etxera buelta nintzela. Eta gaur martitzena, gaurko hastia apurtxo bat motza izango da. Eta errezetak ekarri ditugu. Bai, ze mimika itxen. Ia zelan itxen dozun. Gaur ingoten errezeta, ropa vieja. Olagarro eta txitxirioena. Oso, Kanaria ruardetara, hankak. Bueno, basta. Arropa zarra. Kanarietako errezeta tradizionala txorien enin izan duguna, baina itxaskiekin inoiz ez. Hori, normalian txalakin itxen da, eta nik gaur olagarroak inengot, badala holan gauza tipikoan, da zuk? Oso, nik tartar bat ekarreko dut. Egala aburrana, baina, bueno, badauka bere historia. Ze emakume batetaz hitz egitea nahi dut, euskal sukaldari batetaz hitz egitea nahi dut, eta horregatik bere errezeta bat ekarri dut, nahiz eta txorienen behin baino gehietan izan dugun, eta, bueno, hortik joango da jorkoa. Oso, ondo. Betxuneria holan joango da. Tipula, berakatza, asenario eta piperberdia ondo txikitu eta erregozi. Horritzen dienean tomatia bertan birrinduko eta zuestitu. Piperautza gehitxuko da segidan ardo txurixa. Minutu pare baten zu bizian lurrunduko. Bitxartian patatak zuritxu, kraskatu eta frijitu. Eta gero kasola baten olagarroa eta txitxirioak botako eta 5 minutuan salteatuko zu bizian. Jarraian patatak eta erregozitzako barazkisa gehitxuko ura pultxo batekin batera eta 15 minutuan kozinau. Martor eta perrexiakin zerbitzatu eta jan. Beraz, ez dakit, zueko lan aragixakin egin zinutenian berdina edo oinarrixa berdina izango zen, baina... Oinarria, azkenean, izena ja nahiko adierazgarri da. Arropa zarra. Arropa zarra. Zuk errezeta behitzen duzu eta arropa zarra. Bueno, zarra zer izaten da, sukalde batean, izan aldia kasuelak eta, baina jakieri buruz hitz egiten nahi garenean, bueno, zarrak izan aldia, sobratu diren jaki horiek, ez? Orduan, bueno, arropa zarra zer da? Hori, oskailue ireki eta hor sobera zegoen, egoena, ero baliatzeko, ero tripa nola betetzeko, errezeta bat, garai batetakoa. Hori da, bai, nik hori ropa viejata entzut Kuban eta asko jaten dala. Bai, jatorria Kanaria ruartetan duka, Bai, hau, berez, esaten da, joan zirenean konkistatzailea Kanaria ruartetara, hango guantxeak, hauntzak eta zeuskaten eta ohitura zeukaten, hango... Bueno, hauntza ardia horrapatzen zutena, egosita jatekoa, egosi eta ero mamurtu egiten zuten, ez? Eta gero, bueno, bakizu Kuban egon zala immigrazio handiak horkoa, Kanaria ruartetakoa. Errezeta guara eraman zuten, eta gero, bueno, bakizu beti iten dana, errezeta dela emate dute, eta ero moldatu egiten dute inguruko tokietara. Arropa zarraren izena gehien bat zehati da, aragia, Patrik esan duen moduan, txala ero izaten da, normalian egositakoa, bezperan sobratu esan gixaukua, ero labean erretakoa, hartu eta mamurtu iten dalako ari modu batzu geratzen dira. Aria arituta moduan, ez? Ondo egositako aragiak itxura hori hartzen du, ez? Ariak ateatzen ziren, eta arropa sarri itxura zen. Gero, gehitzen zitzaizkien eskura zeuskaten barazkiak, txikituta, tomatea suposatzen dut, lehenengo arropa zarrak ez zutela izango, baina gero Ameriketan tomatea bazegoenez, tomatea gehitu zioten, eta egia da Kubak eta bai eman ziola kuminoa, eta gaur egun kuminoa eta normalean bai izaten da osagai bat, izaten duela arropa zarrak kuminoa eta espezie ezberdinak sartzea. Baina azken finean da, bueno, hori, etxeko nik egin nuen bat zela pixkat eleganteagoa, neukan jatetxe bateko arropa zarra. Hau da, sobratu zaizkizun, azpizunan puntak iskinetakoak finagoa dela, eta hori salteatuta. Txerrianka batzuk arrautzestatuta, laukitxoetan moztuta eta horri gehituta. Gero, barazkiak, barazkiak ziren, pixkat betikoa, danetik ez. Eta horrela, soberakinak, baina inda, jatetxe batean, oskailo ireki duzu, eta, bueno, atzo sobratu zan txikitu, eta horrekin indako arropa zar bat. Eta, bueno, esan dakoa, lapiko batera bota, bezperako soberakinak gaur egun egia da badau errezeta bat, ez? Arropa zarrana eta esaten du. Eta jarrai bideak eta nahiko atzerakoak izaten dira. Ekipula, piperra, tomatea, ero gero espezie ezberdinak, eta normalean aragiana izaten da, nik aurreneko aldia arrainan ikusi nuena, gaina olagarroana izan zen, hor, Kanaria ruartetara junda, La Palma uartean izan zen, hor, nola da, el Duen del Fuego jatetxean, hau da, alergian eta, ez? Los Llanos de Aguidanen,
aukera zegoen, ropa vieja zeukan bi berzio. Berak izaten zuen, utzean ontziratuta olagarroa, eta temperatura basuan egozita, eta orduan, itxaskiei ero alergia bazien norbaitek, egiten zien arropa zarra normala, ez? Aragiakin, txitxirioekin, barazkiekin da. Aragia ez bazuen nahi ero jan, eta olagarroa ero itxaskiak hartu alba zituen, zeukan beste berzioa, honena, olagarruena. Orduan, bi aukera ezberdin beti zeuzkan. Eta hori oso, interesgarria zan zerbait. Gero, esan, Hego Ameriketan, bakoitzak erropa zarra zabaldu indala, Venezuela modu baten egiten dute, Kuban beste baten, berzioak, etxe bakoitzak bere berzioa izango dut, azkenean, paia bezala, padre. Hemen, eskura daukasuna, eta gustuen arabera. Nik betan, probau izan nauena, Kostarrikan, izan zen bakarrik aragisakin txitxirioak ez zituen. Beraz, nik imaginatzen bai, bertxo desberdinak izango dira, baina Kanaria Uhartetakoa ikusi dutenak beti txitxirioekin. Han berezia dela, Kuban eta botatzen diotela gero gainean, bukatuta gero olibak, oliba berdeak, txikitu eta kainetik botatzen dizkioten. Bai, pentsauko da belako, dielako oso espainiarrak edo. Ez, baina beste egia da, nik dastatu nuen olan, eta beste ikutua da. Oliba bakizu, bixia dea, eta gatzi ikutua ematen diotena da, eta benetan oso bitxi eta gozua geratzen den zerbait da, eta ikutu ezberdina ematen diona. Askotan detaile txiki batek asko aldatzen du errezeta bat. Gisa da, holan, estatu mailan ezagutzen dien errezetak, asko ezagutzen diela, Andaluziakoak edo mediterraneokoak edo. Baina nik hau errezeta honen berri enaukan, Arropa zarra ez? Ara joan nintzen arte ez. Betxo. Kanaria Uhartetara joan behar zuen. Ze Kanaria Uhartetan arropa zarraz gain. Ze gehiago da? Patata ximurrak. Patata ximurrak. Etxean itian nahi badituzu, han badauzkate, papa beltza, patata beltza ditzen diotena olako tamaina txikikoak, hemen borobiltxoak eta txikitxoak aurkitzen baituzu, bi mokadutan, 3 mokadutan jatekoak. Errezeta oso erreza da, beraiek esaten dute, berez dela, patata kiloko, 250 gramo gatz. Gatza desenta dauka. Zer egiten da? Jarri gatzarekin patatak eta ura, eta estalin, justu estalin behar dira patatak, ez da urrasko ukin behar. Tapa gabe zubizian, utzi ur guztia lurruntzen. Eta urran ipurditxo bat geratzen danean kasuela, dantzan hasi behar da. Hau da, hasi behar da mugitzen kasuela, eta orduan lurruntzen den enean, honek ura, da ura apurra lurruntzen da, gatza itxasten juten da azalera, eta gero geratzen die, ur gabe geratu behar die, ikusten baduze patatak egosita daudela, ur guztiak kendu eta utzi txigortzen hor, kras ataten du gatza hor behian azpian daola, itxasten dan moduan muitu, eta ero tapa gabe ikusiko zuen hola, ximurtu egiten dira. Eta mesedez, azalda guzti jan, ondo garbitu behar dira beti, baina azalda guzti jaten dituzte. Eta gero badauki honek saltzak mojo berdea eta mojo gorria, ez? Hori da, mojo berdea, azkenean martorriakin egiten dana, perresiakin aukera da hoiteko, baina martorriakin horrek ere baratxuria, kuminoa, ospina, olioa eta eramaten du. Eta gero dau, mojo pikon, hau pikantia, gorria da, ez? Bai, handoka bertako piper txorizeroa daukagu moduan, beraie badaukate beraien hango piperra, eta pikon esaten badizu izen batek, Patri, abisa bitxatzu zer datorren atzetik. Eta horiek izaten dira, aragi eta bai pikoi erabiltzen da, eta gero berdeak gehiago erabiltzen da, arraien lagungarri moduan, eta beti patatekin biak etortzen dira. Potoak eta saltzen dituzte, Kanarietatik ekartzen den opari tipikoa da. Tipikoa eta, igual, maleta eramaten duzu hau eskukua da 1 gramoko potiak ez dakit egongo dien, imaginatzeo baietz, baina gero saltzen dituzte batzuk, dialoran espezian azketa bat, gero zuk etxean oliba olioakin eta martorrexakin, bertan momentu ere intxeko da, nik olako batzuk ekarri nitxun eta goxuak, oparitzeko eta arrakazte izan zaben. Daukatek gero este rezeta bat, oso, Euskal Herrikin baukaz ikusia, gofioa. Bai. Arto irina, txigortutako arto irina, eta hori beraiek botatzen diote badauzkate errezetak,
badago sopa bat, egiten dutena berroena, eta gero gofioa botatzen diotela, holan loditzeko, gero daukate baita gosaria eta botatzen diote, oso, bueno, azkenean, gure harto irina da, gurea modukoa. Gure morokian antzagoa. Bai, eta egiten dute krema gozoak gozogitzan erabiltzen da, barrit energetiko marka bat badaukate egiten dituztela gofioarekin. Bai, horako gauza dauzkate, gero Kanarietako gaztak ezaguna dira, hauntzana... Almogorrotea zuken zinuna... Bai, pate hori gaztana. Pate holan hauntzana eta gero tomati ezaukana, jo, hori zaben ikusgarri. Bai. Bueno, hauntz gaztak oso gomen, tipiko da, jatetxe batera juten zanean, lehenengo olako taula bat ateratzen dizute sarrerako moduen bertako gaztekin, eta badauzkate, hauntz gaztak, gero itzein izan dugu hemen lore gazta, dala kaktus batekin erabiltzen dutela, gatzagi moduan kaktus erabiltzen dutela, bere lorea. Eta geroan, uhartietan eta bebai, uste Lanzaroten diela konejero deitzen dut zienak, bazkenean untxipila dauzelako, ez? Untxia eta eragi moduen bebai, hauntza. Hauntz pila da. Hango terreno ekusita, animali askoz gehiago ezin dibili. Hor beixak, holan belarra jateko eta piloa zuaitzak beraien postre famatu bat egitekoa. Aber dakizun, izena ja zoragarria da, bien me sabe. Izen horrekin txarra ezin da, azkenian da, bueno, almendra irinarekin, arbendol irinarekin egiten dan, olako izoskiarekin ateatzen da normal, izoskiaren azpian, ore bat egiten dute, almibarra eta hori, txorien eningen duen, eta almendroak pila da, almendroa zuaitzak pila bat daude, eta, bueno, badaukate berarekin egindako hainbat eta hainbat postre eta gozo. Orduan, bueno, interesgarria, bertako zugaletza, eta, Michelin izarrak izan zirenean azaroan, aurten beste 5-6 jatetxe gehiago jaso dituztean, eta tartean dago MB jatetxea, Martin Berasategina, non dagoen hau Erlantz, eta horrek 2 Michelin izar dauzkate, baina, dauzkat, horrein bertan Kanaria Ruartetan, Michelin izardunak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 gutxienez. 2 Michelin izar eta batekoak. Badie. Ordan, eta bat tartean, izena esan da, El Musgo. El Musgo, honek, gu bere jatetxean izan ginen, ez jatetxe honetan hau berria da, 2 Michelin izar dauzka, tipo artista bat, sukaldaria, berarekin goteko aukera izan genuenan, David, izena naiz goratzen berataz. Tipo artista bat zeukan, kilometro zero hori, euneko eunean itezuen, izoski denda bat zeukan, non esnea beraiek ekoiztitako esnea zan, bere garagardoa egiten zuen. Bueno, berakin hitz egitea zan, esaten zuen, ni proiektu gehiegi dauzka. Ez zeukan denborarik. Ez zeukan denborarik, eta, kontua, ez zeukan denborarik familian dako ikusita bikotea jartzen zuen arpegia. Euneko 1000 proiektutan sartuta, hau, ideia pila bat buruan, geldi egon ezin da noietakoa, ez dakizu... Ez hau zeitzu pare bat, bai. Bai. Olakoa, eta tipoa jatorra, gazte artista bat, baina, hor goian dago, eta, referentziak nahi behituzue, gaur egon sartu, eta hainbat jatetxe ondo euskazue, eta bertakoak betikoak ere oso ondo jatetxe. Eta niri guztau jatena, izan zen, upate gixak eta bebai pila bat dauzkie, holan, ez dakit, ibilbideak eta itxeko bebai, ondartzak eta Kanaria Uharteak egisa esan, badiara leku bat, zoragarra izan. Hala eta turismoa eta itxen bezue, hori beti ez, baina Kanaria Uhartetan bereziki be, turismoa purtsu bat jasangarria, zean dauken arazua, hotela hundixekin. Egoaldean batez ere. Bai, joaten dan jente danakin, olako turismoa itera, bakarrik hotelian kontsumitzera, marka hundixa diela, eta azkenian, bertan ikusten dabe batai, bertako jendea daukan arazoak, urakin, etxe bizitzakin, soldatekin, estruktura horrekin danakin, ostras, hori bebai kontuan izan bidala, ze... Arritzeko, gu egon ginen olako, joan ginenean, hotel elegante batean, non ateatzen ziren, igerilekuakan, eta dane itxitura batean, da ematen zaben, ez da, holan ikusita tokia, egongo zinela, agian, olako tropikoko, ez dakitze uhartetan egongo zinen. Ateratzen ziren itxituratik, eta kanpoan dana erdi desertua, eta zegoen jendea, egun guztia, baina gero zerbitzariekin hitz egiten,
34 ordu, aste bete hotelean sartuta, eta esaten zu, etorriza Kanariar uhartetara ona, toki oso polita daudela gainan, Kanariar uhartea badaukate hori, ez? Zu hegoaldean zaude, eta ematen du, erdi, basamortua dan toki batero, eta ero iparraldera juten da, eta batean, landara iria aldatzen da, berdea, landaketak ikusi ditugan, kafeanak, aguakatea, bananak zer esanik ez. Gainera, uharte batetik bestera pila bat aldatzen dana. Baina uharte bakoitza bera, alde batetik bestera itea, temperatura, baina 15 gradu aldatu alzien, horre, baina izugarria zen zaten zuen, nago hemen leku baten egosten, eta gero hartuta jertzea jarri behar dut hemen goialde honetan, pasatzen da. Zer da hau? Bueno, aratabe, uharte danek, holan, aman komunian daukien gauza bat, gastronomia ona jaten dara, eta erropa zaharra, ropa vieja, goxo-goxu daukiela. Gaurko errezetia, hementsa euskau erregosten, luze, tipula, nik morea jarri do, baina, bueno, haukitzen da zunean, tipula. Piperberdia, zenaria eta berakatza. Ontsa gabiz, patatak kraskatzen. Zehorek, badarama patata frijituak gainera. Olagarruaz gain. Ez dakit apur bat platera lusatzeko, bebai. Imaginatzen trepa betetzeko errezeta San Patre. Hori da, eta imaginatzen da bebai, beste patata mota batzuk izango ziren, ez dakit honek igual ximurrak izango ziren txiki-txikitsuak, eta holako, baina, bueno, guk gure patatakin. Azkenean, hemen goldera ingo. Bai. Hola, beraz, honek ingo ditugu frijitxu. Hola, nerrozeta doian bitzartian. Txitxirioak egozitak arri ditugu. Bai. Orduan ja horre sobratu direnak salda itetik. Hori da. Txitxirioak hor dauzkago. Hori da, magia ez. Bai. Gaurko erropa zaharra, hori da, kasolotan zauen hor, janari zaharra. Hau, igual jiztu mazuk xatkila, beto, Bai. Bueno, turismoak eta horrek zer egiten dute asko gozaltzeko orduan? Kafea hartu. Kafea, legunean gaina patria egunien hemen izan da, ez da izu kafe kapsulak eta nola dauden gaur egun modan, eta, kafe kapsulak, modan egotetik arazo bat izatera bilakatu dira, azkenean, ez? Bai. Munduan hartzen dira, egunero, 3,5 milioi kafe hartzen dira. Kalkulu bat egin dute. Ez kapsulatan. Ez kafea orokorrean. Bostetik bat kapsulan dala ero kalkulatzen dute. Kapsula horiek aluminioa eta plastikoa dauzkate batera. Birziklatzeko oso aldrebesa da. Ze banaketa batin behar da eta hori. Hau da, gehienak nola doaz errefusara. Orduan, pentsa zenbat aluminio eta, botatzen ari garen horrez. Oin hasi dira marka batzuk, eta kapsula jasangarriak kakotxen artean esan ezagun egiten. Nik ikusi ditut batzuk, ezakit supermerkatuan eta ikusi duzun, kanpuen aukitzen dituzte batzuk berziklatzeko. Bai, baina horiek ere, ez dakit euneko eundan, kontua da bestea baino hobe badirela. Orduan, hor ikusten da, hauekin arazo txiki bat daola, eta esaten du jendeak, ez? Oso, esan dezagun, erosoa da, ez? Kafea nahi duzunean, momentuan, hartzen duzu, eta kafetxo bat batentzako egiten duzu. Bai. Karo, bestearekin, guk hemen egiten duguna, guk daukagu gure kafetera betikoa, kaixo, hitz egin, kaixo ez modu dute... Italiarra. Italiarra, gure betiko klasiko bat, baina honek gurekin nada mazki, zigorrek 10 urte badazkimen, 7 gutxien ez bai, eta honeko eskua falta zaio, baina lasai, jarraitzen du, funtziona. Eta hemen, guk etxien olako dugu, baina tamaino, bigara etxien kafea hartzen duguna, baina eta kafea tamainokua. Baina egiten dugunean, eta kafea nahi zuen hartu, bete, berotu, eta listo, nik ez dago azetan kafea egin berria hartu behar, ez zaiti importa. Orduan aukeran, jasangarriagoak eta hobeak dira hauek. Gainera esaten dute osasunarentzako ere besteak, aluminioari hor sartzen dioten presioa eta temperatura haundiei dela. Orduan, ez dakit osasun aldetik ere munduko gauzarik onena diren hoiek. Ez dakit, horri ja eskakintasunetik, hor hainbat ikerketa egongo dira, oraindik gaur egun saltzen dira, orduan ez dut uste kaltegarriak era ez da izen bateko izan dengo da. Eta gero gisa da, horrek saltze dituzten agia, kapsulatan eta horrek batzutan ez daukira bakarrik kafia, azkenean bebai prozesatutako gauza bada, eta horrek aukitzen dituzte bebai azukriak, esniak... Batzuk badaude, ebakia ataratzen dizula, solakoan hartuta,
ebakian eta... Bai, baina ebakiaz gain, ukitze itxustela... Hombre, botako diote, gehigarriak argi dago, ez du izango bakarrik. Lehen behin izango da, esne hautza, izango du, kafia, gehi... Gehi, olako azukreak, edulkoranteak, eta beraz, ze batzuk auketzen dira, honek dauka almendra usaia, honek dauka ez dakize, baina ez dira kafian aroma naturalak, baizik eta beste batzuk. Hementxe, barazkixak erregositxa, berez, tomatia, holaxe, birrinduta, edo tomate birrindua potekua, edo kontxerba inoguna udan, barrula. Hor hartzen da, birrindutako tomatia beti eskura izaten duen zerbait da, ez du tomate saltza ez du zertan izan behar, nik ikusi nuen hor daukat errezeta bat erropa sarrana, kubakoa bertan, da tomatea gehi tomate kontzentratua. Tomatean zaporia... Betiko errezeta tradizionala betiko, eta tomate kontzentratuak urte batzuk... Gara baten etzan egon. Ez da, gara batean etzan egongo, baina bueno, orduan, hor daukau. Nioen... Zer? Zer pasaten gatzu? Gidoia jarraitu berdutate. Eta zer bihuztazu? Gai bat, eskatena guztako? Ez dakit, a ver, bueno... Kafia egiteko? Zer? Bueno, a ver, ez gara, bitu, zuri ez zaitu sartuko, nahiz eta zuri sartu zaituzten. Bueno, gaur egun badakizue, aurre... Ugalkortasun tasa asko jeitsi dala, eta umeak gero eta gutxiago dauzkagula, eta hor, txorienen izan genuen duela 3-4 urte, ez da, pandemia garainan etorri zan, holako klinika batean lan egiten zuen, enaiz goratzen izena, parkan azala, baina hitz egiten gaur egun zeharazoa dauden, jentea bikoten artean, urdun geratzeko, ez? Eta, baina pila bat, jenteak, elikadura dela, kafe asko hartzea dela, daramagun bizi modua, ez da, hori horan esan da, ematen da unik arazua daukotela aurduna egeratzako, edo? Zuk, ez? Ez esazura, horan sartuko zuten ez da, gero gai hori Patri esan da... eskondu egin berri da, eta orain, umeak izatea tokatzen zaio. Ez que hori idaztia be... Patri, erositako presioan saltzen dit. Hori... Horratik ez, ikusi dana esan da, zer, hoxe falta da. Zuk entzungo zen duen, ez? Ez egia da, bada esaldi bat, gaur egun, bani pasatu nahi zortatik, eskonduta. Zer? Horrek, garriko dituzu ez? Karri aurreneko eta, zer? Bigarren, ekarri beharko zu ez? Bakarrik ez du bitxiko hori ez? Zigor, nik erantzutena kamaratik kanpo esango zut. Baina erantzuten dautetik. Eta horako gauzak baina eramak esaten dau hori bizitza osoan izaten dela, gero bigarrena, eta gero zei kasi bidau bigarrenak, eta gero bilobak noizko, da gero bilobak zei kasika hori beti da, jendeak adetza, baina batez be egisa da, guzte julen salbuespen bada, baina egisa da hori normalean jende nausixak adetatzula, nire adineko jendeak ez da gauza horretan sartzen, eta pentsetan gat, errespetu falta bat. Eta holakoetan norbait ikusten bau, zuen holan pixkat, ez dakit, kiloak hartu dituela eta jakin gabez gadeto, hor dut zaude? Ez da pentsetan hori jendeak itxen da beli. Ez? Nik entzudot holan, Dolby Surround zuzenean nire aurrian da, ez, enao, ze guapa zauden. Orduan, eta gero beste batzuk, jakin da orduan zaudela, arpegia ikusita, mutila dator. Bai, ikusten zaizuta, arpegia hola da, mutila dator da. Ez, neska da. Ezango nuke mutila dela, ze behitu, Bakitzu hori, purtsu bat machismotik datorrela, ze esaten zabien lehen, guapiagoa zauzela, mutila izan da, neska izan da baino, zen neskak, amai lapurtzen zotzan edertasuna. Hori esaten zan, eta, hori esaten zan, ez, guapi hau bazauz mutila dela. Eta horren atzeko arrazoia, ez da gainezaguna, baina hori zan, eta dauka, jatorri oso machista. Beraz, utzi jendiai bakien da, jazta. Hori da, eta egia da arazo bat dagoela horrekin, ugalketakin, bikote, eta, mutilak eta... kalidadea espermatozoidena gaur egun ez dela garai batekoa. Eta gero eta berandu hau izaten diela umiak, orduan egisa da gorputza be zahartu itzen dela, eta ez da berdina 22 urtekin gorputza, edo 38 urtekin, ez? Hori da, bai. Beraz horre bebe zer ikusia. Nahiz eta jendea dago, 5 dakartzen dituenak, eta hori. Baina, gure, animalia gara. Genetika da. Genetika kontu edie. Hementxe, bota dotzat tomatia bebai gorputza hartu dau, piper hautza, kasunetan pikantea, apurtxo bat erropa zarrak bebai, horra botatze osku, eta hementxe, ontxe, zu,
bizian, jarriko dugu ardo txurixa. Oso ondo. Hau be, bueno, bizi dau. Frigitzen joan daitezela, oso ondo. Hori da. Eta bitxartian, beste sartagin baten, holan handi baten, jarriko hemen txe, zu bizian. Eta bestan, gara izango da, hemen hau, eta gero ja dena nasteko beste sartagin handi bat. Hori da, handi baten azkenean, honek itxeko ez dakit, kabituko jaten baina. Bai, ez? Bai. Eskuinaten hor, hau hemen... Holaxe. Tetrisen jakin behar da jolazten. Itzali jat. Itzalen ja. Ontxe ulertzot alde, segure taldekideak ontxe bere sukaldian da. Ezken lau kasola jarte ditxudan nien da, ez diak abitzen. Ulertzen dut talez. Bueno, baina, a ber, rara habilis deitzen zaio olako bati. Azkenean, gaur egun lau kasuela batera nok izaten ditu sukaldian. Baldago norbait. Txorienek, ez baina olakotara egisa da, badauzela honek, plakak, honek uste 80koa diela normalak, 80 tamar bitartean. Egoten die batzuk, ez? Ez pazen, nik erosi baki zein da nire ametsa. 80koa die. Nik olentzeri eskatu diona, da un mai bat. Eta da, hau mai guztia bezala. Eta maixa da. Eta maixa bera da indukzioa. Eta dauzkazu, puntu ezberdina laserrakin markauta, hemen, nun kozinatu aldozun. Eta gainera, gehiago da, taula ere bat da. Hau da, zuk, hor bertan gainean moztu dezakezu, eta estira kamusten labanak, eta Nikolakoa nahi da. A ver, horretxere eskatu nian, desazia, presupuesto eskapatu ikizan izan motil. Claro, baina hori behar da, a ver, Aulentzero bai aurrekontua dauzka. Uarteak, erdikoa izatezian, hau hemen, hemen ez dakit entzuten dauden eteoko nausiak horreztatetik. Hemen hau perfektoa izango zan, gure hemen txak, hemen jarri, eta... A ver, ondo gongo zan. Bai, esan gaizki hau, gaizki esan hau bintzat. Ondo gongo zan, baina nik uste dut horren mantenimendua bebai, ez, azkenean hor labana, gero zua, mantenimendua bebai zaila izango da, Mantenimendua poltsikoan hori erostikoa. Ja. Bostikoa gero altzatzen hori kostatu. Bueno, a ver, ez da horren garestia. Bai, bada garestia, baina ez da horren garestia. Nahi dut esan, olako bat 6.000 euro batik lortu aldoz. Bueno, eso bez. Oye, poltsikoan daukotena. Baina bada baita ere altzaria da, Eta badaude olakoak gero garestia dana, zein hemengo armairua oskailua da. Pare bat oskailu dauzka. Eta ja, olako estraketa azte pasara. Bai, baina, nahi dut esan, nahi dut esan, zukaldeko altzari bat, merkia beste izango egurrezkoa baldin bada dana. Gehi, indukzioa sartuta, gehi, ura aparte doa. Bai, garestia, hombre, noski dala garestia hoa. Baina, ez dakit, olentzero hori nik galdetu nion. Esan zidan, urte berri hon, ondo pasa, gabonak zelan, familia ondo. Olentzero guzti dut pikutara bidadiko zoztala. Edo behintzat, ez zara hain ondo portau, saiatu beste urte baten. Eta hemen txitxirioak. Jarraitu bilatzen, nola da horrek, borratze hor, maten du ernegu bat horrek, jarraitu bilatzen, baina, bueno. Eta hemen saltuatuko ditugu, gure osagai nagusiak. Hau normalen, ez daukogunean honekin ja, ingo ziren egosi, edo, inkluso olako, lapiko azkarrian edo, bestiekin. Bai, baina lehen izan duena, Patri. Hau da, errezeta bat, sobrak baldiatzeko, orduan. Oskaioan gehatu zaizkigun, txitxirioa. Lau barazkiak bai erregozi beharko genituzke, baina bestea, suposatzen da, eginda daukagula. Suposatzen da bai. Orduan, hau da, horre, oskaioan bueltak alabiltzanak, eta, garbantzueko txitxirioak ez dauzkasunok, berdin indezakezu beste lekaleen batekin, Orduan, aukera ezberdinak, eta hau beda, artxuri bat izaten moduzu soberan. Eta ero barazki horiekin, bota nahi diozun eta hori, ondo, arazo gabe. Bai, ondo joaten die, beraz, hau apurtxo bat salteatuta daukogunean, botako zau. Barazkixak, patatak, ura apurtxo bat, igual, eskatzen badozko, dan apurtxo bat egozteko. Salda pixka bat ondo etortzen zaio. Ereñotzakin, salda bebai, aukitzen badin nola soberakin horrek. Soberakin horrein artean, egoten bada salda apurtxo bat bebai, eskatuko esku. Honek pixatzen dago, Eta? Gimnasia punta binaz. Aurte, urtarrien crossfita zeginaz. Ez da zetan hori, ez dakit, baratzean atxurrakin, kendu eta rota bat torra badeko zu, ez? Bai. Saldu, eta emon atxurra, Karo, erreza da, saldu, euskal crossfita ditzen zaio horri. Inglesez, Basque crossfit, esango zieten. Eta amerikanos, Basque crossfit. Oso, hizkuntza jakitea ze polita dan, Pasada bat,
zigor. Bai ez? Hemen txe, barazkixak barrura, eta honeia, etxuia beste itxura tankera bat hartzen da, besta? Bai. Ba, untxe, urbiltze bat zu patatak. Una bota, be? Horra bota bat. Aldizek, minda. Eta, ereinotza, ura purtxo bat, bueltan etorriko gara ontxe, 5 minutuan, jatera. Bueno, hemen txe... Arropa zarra. Lehen esazu? Bueno, eta izarrak usaina izango zuen. Zarra da zulatu da gehiago. Bitu, nik arropa zarra beti, naia 3 urte zarraua, ni beti jaso izan du nea naian erropak. Bai ez. Eta ni txikitu itxen ituen, da ni beti ezautu nire erropa beti partxegaz. Beti, nik izan ditu partxea toki guztitan. Ze, ero partxekin etortzen ziren, ero nik partxeatu behar zaten dituen. Ustot bakitela, segatik nintzen hain umetan, hain bezagutata holan gonak eta soinekuak eta. Ze nik daukat 5 urte zarraua nire lehengusina, eta nire lehengusina esako nesebe gustatzen gonak, soineko eta oroban etzaukan. Baina nik hartzen itxun bere erropa danak, hau da, bere frakak, eta nik ez dakit igual zan, zehose berri xaukitziarren edo, eta nik bete, ama, eskenik soinekoa nahi dut, hau. Gure etxian erropa berri izate zuten, nea arrebak eta nea naia bakarrik. Arreba neska bakarra zalako eta naia sarrena zalako. Nik erdikoak eserrez, soberak. Izaten da. Hementxe gure arropa zaharra. Koiara eta sardezka, zerekin jan behar du berorrek? Sardezkakin. Sardezka salianaz. Nik koiara salianaz. Nik koiara, holan salda dagoenia, baina holan... Nik fideua, arroza... Baina holan ez da, arroza bai koiariekin? Saldatxu eta? Etxian, ez. Normala, txuria bada bebai, koiaran gehiago sartzen da. Bueno, arrarua bazara ez da, ez da. Bai. Berdin maite zaitu. Bai, mundu honetan danetik egon behar da. No. Ojo. Bero, kaputxoa pikante, gero, espeziatua dauz, belar usaintxoak bota itxu dute gainetik, perrexia eta martorria. Nietako, goxua. Oso, ona. Errez da, interesgarria etxerako, gaina esan dakoa. Ez arrez botatzeko zagarrantzira. Balio du, gaina ona da, dena duka. Oin, horrengo arrezeta. Egalabur tartarra, soja eta mihilu ospinolioarekin. Berezia zerbait eta norena, tatuz fonbellidana. Hau, zemat aldiz, hemen itzein izan dugu, euskal emakume sukaldariak eta ez dakiz zer, da beri, lehengunen goratzen, tatuz horri dukin dugu eta lehenengo euskal sukaldaritza berria zizienen, lehenengo baskari horietan da, egote zen emakume bakarra bera zan, eta gaur ekarri dizuet, bere jatetxeko errezeta bat. Eta hau da, esan du izu dana. Tartarrakin izan ditugu behin baino gehiagotan, baina gaur tatuzetaz hitz egiteko meraizu zuen berriro ekartzea errezeta hau, eta horrela bestatuko du. Egalaburra laukitxikita moztu eta katilu batean sartuko du. Gainerako barazkiak gehitu, ondu sojarekin, perrin saltzarekin, tabaskoarekin eta katzarekin, eta jarraian ospinolio bat ingo du, eta horren lagungarri gure tartarra zerbitzan. Katilloan hau behitzen, da... Egalaburra hau behitzen. Dana inbiar badozu behintzat? Ez dana, zatitxo batiko. Dana neurrian gutxi gora eraingo dut lan begiz. Hau, etxeran ere, hau bentreskaren atala izango da. Ikusten da hemen bentreska. Nik uste dut olako laukitxo bat esan behar nahi, baina honekin sobera baino gehiago izango du. Laukitzar bat. Tatuz fonbellida, errezta honen jatorrixa bere jatetxian dau. Eta tatuz dator Maria Jesusetik. Maria Jesus fonbellida Kortazar. Izan zen sukaldari bat Euskalduna errenterin jaixo zana. 1946an. Hola, esan da, ya ez da hola. Baina bai, badau. Badau, 77 urte ditu.
46an jaioa zen. Bai. Eta bueno, berak ikasi zauen Madrileko zaleitza eskolan, eta bertako lan sari berezia jaso ostean, joan zan praktikak egiten Suitzara. Eta gero hartu zauen, gero sartu zen familiako jatetxera, Panier Fleury. Bai, klasiko handi bat. Eta bertan hartu zen zuzendaritza, bertan sartu zen 78an, eta zuzendaritza hartu zen 74an. Eta bertan izan pia urte, jatetxea itxi zauen arte, da nik olako elkarrizketa bat beria irakurri nagoen indala gutxi, da esaten, jubilau zanetik edo, jatetxea itxi zauenetik, benetan hasi zela bera, bizitzen, mendira igoten, holan kirola itxen, eta apurtxo bat, egunak eta disfrutatzen, ez? Azkenean, jatetxeak eta auka hori. Baina, gainera, izan zen, emakume bat olan erreferentia gastronomia munduan, baina bai, zine munduan. Bai, euskal zinemaren munduan, bai, bere produktora zeukan. Hori da, eta, berak, nerabia zanean, oparitxu zotzien, olako Super 8, olako kamara bat zinerako, inzitxun 2 laburmetrai, eta gero, inzitxun olako pelikula sorta bat euskal artizauen inguruan, ez? Zauen, hasi zen batekin, deitzen zela Kaiku, 1976an, eta bukatu zen, beste holan serie batekin, 1984an Errotakin. Beraz, behitu, zinean erreferentzia, zukala ditzen erreferentzia, benetan emakume... Bai, Panier Fleury lehenengo familina zan, hau bakit bere etxekoa, horre errenterin, horretan zeukaten, eta gero Donostira ekarri zuen, da bere egia esan gero ez dakit zukaldean asko egoten zan, gehiago bera zan, nausia, eta, berataz bai hitz egin behar genuen, euskal zukaldari hitzataz hitz egiten dugun ez askotan gure programa honetan, nahi ez aipatu behar zan, eta hemendik gure omenaldi txikia, eta bere rezeta bat, hementxe. Hemen, hoxe, ingo duena da, moztuko ditut, atal txikitan, egalaburra, gero gehituko diot hemen, ospinetako luzokerra lauki txikitan daukaguna, gero kaparrondoak, tipuleta bat txiki moztuta, eta gero soja saltza pixka bat, saltza pikante bat, tabasko ero daukazuena, perrin saltza nahi ez, eta arrautza gorringo bat du hau biltzearen lana. Oliba olio txorrota da hon bat, eta neikua. Eta ero hemen dugu milua. Hori da igual aputxo bat berezixena, ez? Bai, milua da, azkenean, normalien izokinak eta ipatzen dugunean milua, mengo, ikusten dizkigu hori txiki moztuta, goiko ostoak, milua aldamenean jongo da, ez du eramango tartarra, baina ero jateko garaian, bai hartu beharko dugu ospinoli hori, izango dela soja, eta errezeta guintzan erako, soja saltza hemen oraindik gehiegi izan erabiltzen, orduan, bai izango zen zerbait berezia, ez? Bai, eta punterua izango zen, ez? Hau, karo, ontxe, oitxuta gauz, edo ezagutzen dugu gastronomia internazionala, eta badauz japoniarrak, daulako, asiatar jatetxe pila bat. Claro, hau ataratzea, indala igual, 25 urte. Atuna gordina. Horregatik. Aizu, atuna gordina jarri diazula. Naztu intzat, gordina jarri diazula. Pentseta dut, bezeruak ara joango ziela jakinda nora zoi esan. Bai, me gustot. Olako jatetxetan juten den jendea, normalean bidaiatu duen jende izaten da asko, danetik dago, baina asko bidaiatu dutenak eta... Edo gauza berrixak probatzera, aporak zabali doiana. Hori da, ze txuleta bat eta babarru batzu jateko, badakizu ze jatetxetara jomar duzu. Zerbait, esperintzi berri batetan nahi duzuna, hor, jumar zara, prest... Horako, ontxe deitza dutzienak jatetxe gastronomikoak. Eta guk, jatetxe gastronomikoak ez dakit igual urtarrian bebai, jane inbiko daue, baina urtarrian gu gabizolan gerrikuai, urtarrieko aldapa, nola ditzen zaio? Urtarrieko aldapa ditzen jako, bai. Zer, azkenean, gastu pila bat egin ditugu gabonetan, kalkulatzen da mediako 600 euro gastatzen dira pertsonako. 600, Eta nire, lehen, hori, komentau izan dugu, ontxe, zigorren errezete da, nire errezetea bitartian. Eta komentau izan dugu, da nire, 600 pentsatzen pila bat, baina gero, azten zara da, oparixetan, 200. Loterixan, jendeak gastatzen dau, 100. Gero, ez dakit horrek, enpresako afaixan, 50, kuadreko afaixan, ez dakit, janarixa eta erostia, horako bidaian bat, jendeak igual aukitzen dago egun pare bat oporrak, eta, bentzak kotxi hartu da, eskursinuak da, ez dakit, holan egun pasa. Beraz, kontatzen da, gehitzen hasten zara, karo, umiak izaten baitxuzu, Kren. Bai.
danak gehitzen doia. Orduan, gastua dau, eta gero esaten dabe bai urtarrilean gauzak eta igotzen diela. Badenetako presioak. Findu gure boltzikoak. Orduan danak abestea iruditzen zaigu. Presio igoera bat beti goten da. Bai, eta orduan, bai, zenbakiak egiten egon gara, eta gira asko egiten da, gastu handia egiten dela, eta, mehin behar da. Leku batetik aurreztu gero sagardotegira joteko. Ontsa azten da sasoia eta. Tipulina, gero, bota diotor baita honek ospinetako luzokerrak, pepinilluak. Kaparrondoak, horri izaten ditugula etxean ez ditugula erabiltzen bestela. Eta gero, tabasko saltza pixka bat, eta perrin saltza. Oin, arrautza gorringo bat botako du hemen, eta dana bildingo du. Batzuk egiten dutena da, hemen guk oin gorringoa eta oliba botako du, horrekin, nasketa horrekin gero maionesa bat izango genuke, batzuk egiten dutena, maionesako jarraka da bat hemen. Ero pare bat bota, eta azkenian emaitza berdina izango da. Soja saltza pixka bat, eta honek emango dio gatzik utua, gu gatzik ez dugula eraileko, eta nola ez, oliba virginia. Beldur gabe. Eta gero, nasi. Esku zabala izan bera. Baitxu, danak lehenko gunean komentatzen ginen, ez? Gaur, urtarreiko aldapa, eta lehenko gunean, behintzat olixoak bera ingo dauela. Beraz, aldapan bera, zehose badoia? Bai, betikoa. Matematikak egin barri etxean, eta erresa dira, gastatzen badugu 4.000 eta 3.000 sartzen badia gaizki dago matematika. Eta hori kalorikin gizentzeko argaltzeko erresa da. Jaten badugu 2.000 kaloria eta erretzen baditugu 1.000, matematikak ez dira ateratzen ondo. Orduan, hor zenbak egitea besterik ez dago. Bale, oin mihilua, esan dako, haingo duna, ospinolio berezi bat. Hartuko dugu, eta hemendik, hemen utziko ditut, laukitxo batzuk atarako ditut, eta hori, jungo da, esan dakoa, ospinolio ere izango da soja eta mihiluarena. Orduan, izango da, ospinik ez digu botako, eramango du oliba olioa, eta ero, gure mihilu hau txiki inda. Eta hau aldamenetik. Egia esan, errezetan ez zuen jartzen, baina bai ikusten da argazkia zeukan errezetak. Eta errezetan agertzen zen, inguruan ospinolio bat, eta olako laukitxo batzuk dauzkala. Liburu baten ikusi zu. Bai, eta liburu hortan dago, ez da ikutzen izun lehengunean, gure lankide den Ander González, bai, gazte, hogeita pikurtekin, bizargabe, umetxo bat ematen duer mutikotxo bat, bai, bere, liburu hortan agertzen dira, betiko sukaldariak, eta gaur egun, orduan, atara zenean, hau zen 2000 urte hasiera hortik izan zen, gazteak nortzuk zetozen eta beraietaz, eta tarten zegoen astelena jatetxearekin, gure Ander González. Belaunaldi berriak. Bai, eta belaunaldi, eta ikusia, nik izena ikusi nolako, zu. Bai, ez da, betxu, zein hau? Eta nik ikusena alpeixa, eta esan nahen, ez dakit, enaz jausten, ezagutzen dozu. Ez da izango. Eta bai bera esan baina, zigorrek ez pauzetan eze bezaten? Gaztet, hogeita piku urte gutxiago. Ni ere oindala hogeita piku urte, uste dut ezberdin neola. Eneon gaur bezala. Nik oindala hogei urte, 14 urte nauzkan behintza, beraz. Enintxuzun ezagutuko. Mukik gatatzen. Bale, ospinolioa pres, tartarra pres, gero gainetik botatako, tipulin pixkat, txiki moztuko dugu, eta gainetik gero botako digu, ikutu berde eta gaina fresko bat emateko, eta ezer gutxi gehiago, gure gaurko zubi, honen ondoren prestatu lehen errezeta, platera, zunik hemen, handi bat, hause. Berak, ustai borobil batean erabiltzen du, ustai borobil bat, nik, bere errezeta ez ez da, ziurrenik ez du hobetu berea, ingo duna da, holako usaska batean jarriko dugu. Besura minimalista. Minimalista, segun zer daukun gero jateko. Ez dinot plateratzea. Plateratzea. Holan, hartu, eta hemen ja, arrautzak indu bere lana, eta dana batu zaigu. Piltzekoa. Hemen, kontutan izan, arrautzak gordina daukagula, espaduzu jaten segituan oskaiura, eta egun bat erobi oskaiuan. Hau komeni da, lehen bailen jatea.
lehen ospinoli botako dugu. Eta listo. Ez da egit. Goxura, goxua dauka, Eixa tartarak inditxugula, pila bat fruta desberdinekin oran azten, gehiago tradizioaldera, arrozan gainean, zerbitzatu dugu, pastan gainean be. Zer hona, zer politia. Eta zein ez gustatzen tartarrak. Oso goxua dira. Bueno, esan dakoa. Ipurlin pixka bat, eta hemen daukazue, gure ega luze tartarra, mihilu eta soja ospinolioarekin. Hau, bai, sardezkarekin. Hau bai, ez? Koiaria nahi baduzu atarako txuta, Gehiago jango nuke, Baina, benetan, koiarana, kristoni, sardezka berandu asmatu zen. Gizakia segatik asmatu zuen berandu hau sardezka. Ez zuen behar. Den, bazeukan. Hola niteko baitu. Ja, baina. Hemen oin hartu behar da, mihilu pixkat. Nik uste bukatuko dugula bitxon artean hau, Dau? Ona, bai. Zego xua. Oso, ederra da, bai. A ver, klasiko handiak ez dute faiatzen sekula, Patri. Eta horretako arraina ona erosin ez freskua. Bai, mesede. Claro, hau, gordini dau, da lehen gaia da garrantzitsuena. Horia. Produktuena izaten bada. Dena, ondo atzanako. Horia. Lagunok, honekin bukatu ematen du gaurko saioa. Tartarrak egaz egin nahi du, ahotik atera nahi da, pizili dago. Eta bizar etorriko gara, betiko errezetak. Agur! Agur!